Bueno, ba, egun on guztioi eta agur bat pantailaren bestaldean zaudetenei. Niri tokatu zai jardunaldien abia puntua jartzea eta hasi nahi dut euskaraz eta burujabetzeaz hitz egiten, ez? Gogoeta ariketa hau olatzek esan duen bezala orain urte bi hasi zena, kongresu aldi baten bukatuko da. Eta iruditzen zaigu momentu ona dela azken hilabete luzetan egin dugun gogoeta lana, ba, kongresu prozesuetan baliatu bai daiteke, ez? Kongresu hauetan ezkerreko soberanismoari tokatzen zaio amarraldi hain berezi honi begirako ba, bere ildoa eta estrategia doitzea. Horixe da kongresu hauen ariketa politikoetako bat, eta bigarren alitzateke ba, nola eraginkortu geure buruak organizatiboki. Ez dago berrikuntzarik, esaten badugu, ba, independentismoak artikulazio handi bat garatu behar duela. Albait sektore sozial bildu behar dituela buru jabetzaren narratibara. Hortan ari gara, eta azkenon gamarraldian, ba, kalitatezko aurrera pausoak eman dira, nolabait ezkerreko soberanismoaren espazio politikoaren artikulazioan, Euskal Herriaren luze zabalean. Orain segurazki tokatzen dena da, ausnartzea gutxienez bi kontu kongresu momentu honetan, ez? Bat, garai historikoa ondo irakurtzen asmatu behar da, zibilizazio krisiaren garai historiko hau ondo hauteman behar da ba aurrera begirako bideak eta pentsatzeko, eta bestetik martxan daukagun artikulazio hori, artikulazio soberanista hori, herri eraikuntzaren motor nola bilakatzen dugun da hausnartu beharreko beste kontu bat, ez? Badagolako tentsio bat, eta uste dugu tentsio gisa bizi behar dugula, Euskal Herriaren burujabetzeak eskatzen duen artikulazio sozial zabalen eta Euskal Herriaren berre euskalduntze prozesuaren artean. Burujabetze prozesuak hartu nahi du Euskal Herria eskala demokratiko gisa, eta hala definitzen du eta nahi du, eta hortan ari da alik eta herri sektore gehien bildu proiektu demokratizatzaile batera. Burujabetzaz ari garenean ez gara soilik ari burujabetza formalaz, hau da, estatuaz edo estatu egituretaz, ari gara baita ere ba, burujabetza materiala deitzen dugun hortaz, ez? Funtsean, horrekin esan nahi duguna da, Euskal Herritarren arteko harremanak sendotzea eta Euskal kohesioa lantzea. Hau da, komunitate pertenentzia zentzu indartsu bat eraikitzea, izan ere hori seguraski ezinbesteko baldintza izango da burujabetza formalean ere urratsak emateko. Eta beraz, esaten dugu tentsio sortzaile bat edo emankorra izan daitekeela burujabetze prozesuak eskatzen duen artikulazio sozial zabalen eraikuntza prozesu hori eta Euskal Herriaren berreuskalduntze prozesua bera, ez? Eta hori ondo pentsatzeko oinarri bat behar dugula. Konfidantza bat geure buruarekiko eta agian, ba, orain arte manejatu ditugun dogma batzuk ez digutela balio, ez? Hemen denok gara, eta ari naiz ezkerreko independentismoaren komunitate soziopolitikoaz, hemen denok gara euskaltzaleak eta independentistak. Inork ez du Irlanda izan nahi hizkuntzari dagokionez. Orain, oinarri horren gainean pentsatu dezagun tentsio hori, aipatutako tentsio hori nola bilakatu dezakegun emankor edo sortzaile. Badaukagulako gure ustez urgentzia bat lan eskema berri bat mahaigaineratzeko. Izan ere, urrengo urteetan zibilizazio krisiaren testu inguru historiko hontan Euskal lurraldeek, Euskal Herriak beharko du burujabetza politikoa, burujabetza formala, estatu egiturak, erabakimena Euskal Herritarren ongizatea bermatzeko, eta datozkigun erronka kolosal handiei edo erronka sozial kolosalei aurre egiteko. Eta bestalde, euskalduntze prozesua badago ataka batean, ez? 30 urte atzera egiteko arriskua daukagulako, eta arrisku hori erreala delako, ez? Orduan, gure ustez, euskalduntzea burujabetza prozesuaren logikatik kanpo planteatzea edo pentsatzea ez da aukera bat. Argi daukagulako, eta historikoki horrela esan dugu, euskarak burujabetza behar duela, burujabetza formala, hau da, estatua edo estatu egiturak, erabakimen formala, baina horra iristeke, edo horra iritsi aurretik, edo horra iristeko bidean, behar dugu nazio komunitate kohesionatu bat. Lehen esan bezala, burujabetza materiala nahi bada, ez?
Euskalduntze prozesua globalizazio kulturalaren testu inguru historikoan. Inoizko euskal gizarte anitzena izango dugun garai historikoan. Eta digitalizazioaren aroan beharko du nazio komunitate kohesionatu bat. Gutxien gutxienik euskara gertu sentituko duena. Hau da, Bilbon bizitzea eta New Yorken bizitzea gauza bera baldin bada, ba, itxaso hortan euskarak dena du bere kontra. Eta beraz, ezin daiteke berdina izan Bilbon eta New Yorken bizitzea. Bilbon bizitzea izan behar da, ba, komunitate edo Bilbon bizitzea ekarri behar du komunitate, nazio komunitate baten parte sentitzea. Ez? Eta esan bezala hori ez da aski, baina bai ezinbesteko baldintza. Eta bestalde, euskalduntzea balizko eskenatoki etorkizuneko eskenatoki batera atzeratzea, hau da estatu gareneko balizko etorkizuneko estatu batera atzeratzea ere ez da autu bat, lehen esan bezala, ez badugu nahi euskalduntze prozesuan atzera pausu larriak eman hurrengo urteetan. Beraz, esan bezala, tensio sortzaile gisa planteatu behar dugu honako hau eta pentsatu behar dugu nola eman daitezken bi norantzako elkar elikatze prozesuak, ez? Norantza bat hartuta, eta adibide konkretua jarri asmoz, euskal eskala demokratizatzaile bezala ulertzen badugu, eta hala ulertzen duten proiektu komunikatiboak baldin badauzkagu adibidez Euskal Herrian, nolabait Euskal Herria marko kognitibo autozentratu bezala eratu nahi dutenak, eta berre euskalduntze prozesuarekin konpromiso bat adierazten dutenak, komunikabide elebidunak adibidez. Ari gara pentsatzen, halako proiektu komunikatiboek ze ekarpen egin diezaioketen euskalduntze prozesuari. Nola ekar ditzaketen gizarte sektoreak lehenik eta behin euskal marko kognitiboa autozentratu batera eta gero hortik euskarara, ze paper bete dezaketen horretan. Ba, gure ustez, adibidez, hori ez da behar besteko arretaz aztertzen momentu honetan, ez? Gehiago kontutan izan da, adibidez, adimen artifizialak ze inpaktu izango duen komunikazio sisteman eta ze puntutaraino eraingo duen hizkuntza erabileran, ez? Eta beraz, ze mehatxu dakartzan, baina aldi berean ze aukera berri irekitzen dizkigun euskal komunikazio sistemari dagokienez. Beste adibide bat norantza berdinean. Demokratizazioa ari gara, burujabetzea ari garenean. Ez ote garenari aukera galtzen hizkuntza eskubideen urraketa demokrazia arazo gisa planteatzeko eztabaida politikoan edo gutxienez diskurso hori, hau da, hizkuntza eskubideen bermea demokraziarekin lotzen duen diskurso hori beste tonu eta intensitate batez lantzeko, ez? Eta horretan hizkuntza eskubideen aldeko borroka agenda politikoaren lehen lerrora ekartzeko. Ez ote garen aukerak galtzen ari zentzu hortan, ez? Eta orain kontrako norantzan zer eman diezaioken euskarak burujabetze prozesuari, ez? Edo Euskal Herriaren burujabetzari, ez? Burujabetzeari. Ba, ari gara pentsatzen behar besteko intensitatez edo behar bezala inoizko euskal gizarte kulturalki anitzena izango dugun garaian euskarak ze ekarpen egin dezakeen gizarte kohesioaren eraikuntzan, nola lagun dezakeen bizikidetza inklusibo baten eraikuntzan, jakinda ze migrazio fluxu aurreikusten diren urrengo urteetan, ba, seguraski ez beharko genukeen moduan eta behar dugun urgentziaz. Bueno, beraz, guk ezkerreko independentismonetik behiratzen diogu berre euskalduntzeari, uste dugu hori dela, gure horrek izan behar duela gure ekarpena, eta egin dugun gogoetaren funtsa honako hau da. Ezkerreko independentismoaren begiradatik, bere estrategiaren eta hildo politikoaren parametroetan nola ulertzen dugun berre euskalduntze prozesua, eta zeintzu diren gure ustez, euskalduntze fase berri baten garapenerako hildo nagusiak. Eta oso labur esan da gure tesia litzateke, jauzi bat behar dugula hizkuntza politikan, eta euskalgintzak mugimendu sozial bezala edo herri mugimendu bezala behar dituela arnaz berritzeko bide berriak hurrengo garaietan. Hau esanik, pixkat nahiko genuke egin dugun gogoeta estrategiko hau, eta bueno, datorren astean publikatuko dugun dokumentu horre jasotzen duen gogoeta estrategiko hau, pixkat lurreratu momentu honetan euskalgintzan ikusten dugun
panoraman, ez? Edo nola ikusten dugun guk pixkat momentu honetan euskal gintzan gertatzen ari den edo garatzen ari den dinamika soziopolitikoa, ez? Bueno, uste dugu ez goazela oso bide honetik edo, ez? Batetik, bueno, sumatzen dugu olako diskurso liberal samar bat edo ari dela indarratzen, ez? Azken aldion. Asko hitz egiten da euskararen etorkizuna euskal hiztunon esku dagoela, ez? Eta hortik nahiko erraz iradokitzen da euskal hiztunona eta geuretariko bakoitzarena modu individualean, lehenik eta behin, dela euskalduntzearen ardura. Eta hor, bueno, egon daiteke desplazamentu bat, nolabait, alduntzearen diskursotik beste honetara, ez? Orain dela urte batzuk, korrikak nolabait plazaratu zuen alduntzearen diskurso hori, ez? Euskal aldunon komunitate artikulatu nahi zuen diskurso horretatik, zeinak interpelatzen duen norbanakoa. Ba, interpelatzen du eta saiatzen da euskarriak ematen alduntzeko, ba, bere eguneroko bizitza euskaran ardazten ez duen euskaldunari tresnak emateko hizkuntza ohitura aldatu dezan, bere hizkuntza ohiturak aldatu ditzan eta geure bizitza euskaran ardazten dugun euskaldunoi tresnak eman diezaizkigun, ba, gure hizkuntza ohituretan berresteko, ez? Hor badago interpelazio bat norbanakoari, berriro alduntze saiakera bat, norbanako interpelatzen duena, baina beti ere talde ariketa gisa planteatzen dena, ez? Nolabait euskaldunen komunitate hori edo artikulatu nahi zuen diskurso hori, ez? Gure ustez, ba, korrikak plazaratu zuena eta oso, ba, ekarpen interesgarria izan zena duela urte batzuk, ez? Baina azkenaldian igual eta hau da pixka gure susmoa ezote garen desplazamentu bat ikusten ari, ez? Nolabait ardura individualaren gorazarre moduko bat eta horrek ez ote duen bidea zabaltzen ardura komunitarioari edo publikoari uko egiteko edo nolabait ardura komunitarioak edo publikoak izan behar direnak eta kasu neurri handi baten instituzio publikoek bere gain hartu behar dituztenak, ba, norbanakoen bizkar gaineratzeko, ez. Eta hori ideologia hori oso presente dago euskal bueno, gizarte mundu mailan, gizarteetan, egungo gizarteetan eta baita euskal gizartean ere, ez? Eta bada nahiko ideologia, ba, kutxu neoliberala duen ideologia bat, ez? Ikusi besterik ez dago osasun krisiaren testu inguru hontan, ba, instituzio nagusiek nola beraien ardurak publikoak deskargatzen dituzten herritar norbanakoen bizkar gainean, ez? Eta beraz osasun datuak onak ez badira edo kaskarra badira, ez da inbeste zerbitzu publikoak hobetu ez direlako edo behar besteko ardura publiko hartu ez delako, adibidez, pedagogia sozial zorrotza eginez, nahiz eta horrek koste politiko bat ekarri, baizik eta gehiago da, herritarrok, utako bakoitzak, ez ditugulako osasun neurriak behar besteko zorroztasunez betez. Eta galdera da, ez ote garen ari antzerako bide bat edo egiten, ba, euskarari dagokionez ere hainbat diskurso edo hainbat joera ikusita. Hori da pixkat gure kezka, ba, plazaratu nahiko genukenaz. Bueno, euskaraldiaren arrakasta kuestiona ezina da eta euskaraldiak gauza asko ekarri ditu euskalgintzara eta Euskal Herrira balioan jarri behar direnak eta guk balioan jarri ditugunak iraganean, ez? Baina egia da euskaraldia jartzen duela harreta norbanakoarengan. Eta hori izan daiteke ariketa kolektibo alduntzaile bat zalantzarik gabe. Kontua da euskaraldiaren testu inguru hontan ikusten ari garela instituzio nagusien partetik, ba, inoizko jarrera arduragabeenak euskararekiko, ez? Pandemiaren testu inguru hontan euskara desagertu da plaza publikotik eta eman zaio bigarren mailako posizio edo leku bat, leku simboliko bat, ez? Gure ardura duen instituzional nagusiek, bai EAN eta bai Nafarroan, gaztelera hutsez komunikatu dute momentu larrienetan. Eta horrek ematen du mezu bat, eta mezua da, momentu importanteetan, gauza serio eta hitz egiteko, euskara ez dugula behar. Eta diskurso horrek plazaratzen duen mezua, hilgarria da euskararentzat.
Eta egiten dion kaltea da, auzitegi goreneko edozein ebazpenek egin diezaiokena, baino askoz larriagoaz. Eta gure ustez hori izugarria da, eta ez dugu antzeman tamainako reakzio sozial ez politikorik ba, euskarari alako kaltea egin dion arduragabekeria instituzional horren aurrean. Ez. Hori pandemiaren testu inguruan pasada, baina beste adibide bat emango du, oso adibide konkretua dena, baina oso adierazgarria. Eta da, abenduaren 29an Eusko Jaurlaritzak publikatu zuen Next Euskadi dokumentua, zeinak jasotzen duen, ba, Europako diru laguntzak nola baliatu asmo dituen Eusko Jaurlaritzak. Hiru aste pasa dira, dokumentu hori gaztelera hutsez publikatu zen, hiru aste pasa dira eta gaur daguna dokumentu hori ez dagoena eskuragarri euskaraz. Hau da, halako importantzia politikoa duen dokumentu bat euskaratzeko beharrik sentitu ez duen gobernu bat zertan ari da euskarari dagokionez, ez? Eta nola uztartzen den hori euskaraldiaren alegin kolektiboarekin, denok eta gure borondate onenarekin egiten ari garen alegin kolektiboarekin, ez? Ba, nekez uztartzen da, ez? Pandemian euskarari eman zaion tratu instituzional horren ondoren iritsi da euskaraldia injustu, eta ondoren euskaraldiaren ondoren iritsi da ba 2020 urte hain konbulsoni ba honen balantzia egiteko momentu, ez? Euskalduntzari dagokionez. Eta irakurketetako bat izan da nolabait euskaraldiak balio izan duela euskara berriro agenda politikoaren ba erdigunera ekartzeko, ez? Eta mezu horrek ere sortzen du nolabaiteko ba ezinegon bat, ez? Hortik ze interpretatu behar da, ez? Euskaraldia behar dugula instituzioek ekartzen ez dituzten ardurak sortzen duten egoera larri hori konpensatzeko. Hau da, euskaraldia zer da edo zer izan behar du mekanismo konpensatzaile bat. Hau da, gure bizkar gainean jarri behar dugu euskalduntzaren zama guztia, ez dago ardura komunitario publiko instituzionalik eta hori exigitzerik, hori eskatzerik gutxienez. Bueno, ba, honek bizkat eramaten gaitu gogoeta bat egitera, ez? Eta da hausnartu beharko genukela ba, gertatzen ari den hau, ez? Ze dinamika soziopolitiko ematen ari den momentu hontan. Eta gure pixkate analisia bada, ba, antzu samarra gertatzen ari den dinamika baten erortzen ez ote ari garen, ez? Ez ari ote garen erortzen, ez? Are gehiago, frustrazio handi bat sor dezakena epe laburrean euskal hiztun komunitatearen baitan, ez? Eta halakorik ba, ez dugula behar ez dugunez, ez? Bueno, zentzu horretan, ez dakit, irudiruke batzutan eztabaidari beldur zaiola, ez? Eta horrek izan dezake erro bat, ze segurazki iragan zikloan bizi izan dugun gatazka politikoak dena zipristin dugu, ez? Onerako eta txarrerako. Eta badago trauma moduko zerbait edo, ez? Agian urrengo belaunaldiek gaindituko dutena, ba aurreko zikloa bizi ez dutenek, ez? Eta gero batzuk eta besteok, eta hemen denok sartzen gara, baditu askotariko dependentzia moralak. Eta badira, baita, dependentzia ekonomikoak ere. Eta hori ere, ba, ezaguna da, eta normalidade guztiarekin planteatu behar da. Euskal gintza mugimendu erakundetua baita, ba, adibidez, feminismoa ez den bezala. Ba, guk uste duguna da, gatazkari ez zaiola beldurrik izan behar, baldin eta kultura politiko bat, badago, gatazka hori kudeatzeko gai dena. Herri terminoetan errentabilizatzeko gai dena, ez? Hau da, demokrazia hain zuzen hori da, gatazkaren kudeak eta posible egiten duen ba, mekanismo edo multzoa, ez? Eta normala, hau da, demokratikoa, ezinbestekoa, gizarte osasuntxu baten adierazle, da, euskararen inguruan diskurso eta proposamen ezberdinak egotea. Eta lehia ideologikoa egotea, euskararen inguruan. Azken finean, euskara ba, bizitzaren beste esparru bat da. Eta bizitzako edozein esparru bezala ba, politikoa da. Eta normala da, eta demokratikoa da, eta ezinbestekoa da, diskurso eta ikuspegi ideologiko ezberdinak egotea bere euskalduntzari dagokionez ere bai. Afera da, alderdi gintzak idatzen gaituen, ala herri gintzak idatzen gaituen. Eta hor, uste dugu, estatu paktu bat behar dela. Herria alderdiaren gainetik, denok ala denok eta beti. Eta printzipio gidari hori aintzat hartzen bada, gatazkari ez zaiola beldurrik izan behar, ez.
Uste dugu politika izkilarriz egiteko garaia direla hauek, eta guk estatu zeneko eztabaida politiko bat proposatzen dugu, mugarik gabea. Orain artean aurreratu duguna, euskararen ezagutzari dagokionez eta erabilerari dagokionez, eta gaur euskara gizartean duen atxikimendua oinarri hartuta, hizkuntza politika berri baten inguruko eztabaida egin behar dela deitzu. Hizkuntza politika izki larriz idatzita. Eta horrek eskatzen du hizkuntza orain arte edo gaur arte ekarri gaituen hizkuntza politiken, ekarri gaituzten hizkuntza politikoen berrikuspen egiturazko eta integrala egitea. Zer diagnostikoa argia da eta partekatua da euskalgintzan. Euskalduntze faseak zabaia jo du edo agortu eginda edo nahi den bezala esan. Eta arriskua dago 30 urte atzera egiteko. Orain falta dena da diagnostiko horrekiko koherentea den politika bat adostu eta gauzatzea. Eta ez dugu beste 10 bat galtzeko langintza horretan. Esaten dugu hori, berrikuspena gure ustez izan behar duela egiturazkoa eta integrala. Hain justu diagnostikoaren egiten den diagnostikoarekiko koherentzian. Batetik orain arteko euskalduntze fasea agortu egin delako eta bestetik mundu berri bateran zoazelako. Eta digitalizazioa aipatu den adimen artifizialak adibidez edo kultur globalizazioak edo kulturanistasunak eskatzen dituztelako tresneria berriak eta estrategia berriak nahi bada euskalduntze prozesuan aurrera egin. Eta hor ere, egiten diren planteamendu batzuekiko kezka ere ikusten dugu, ez? Momentu honetan adibidez ari da planteatzen lan mundua eta eremu ez formala direla erronka nagusiak. Eta guk hori zalantzari gabe, hori ez dugu auzitan jartzen, ez? Zalantzari gabe bi horiek badira erronka, ez? Baina bada erronka baita hezkuntza formala, bada baita erronka komunikazio sistema, bada baita erronka administrazioen euskalduntzea, eta bar, ez? Eta beraz, hor ere, ez dakit zein den elementua, baina ematen du gatazkari beldur zaiolako ala, edo eremu batzuk, fundamentala direnak, aurrera begira, ematen du eztabaida politikotik, pixkat, kentzen direla edo bigarren plano baten jartzen direla, ez? Eta horrek, gure ustez hori ez da planteamendu egoki bat, ez? Hain justu, errebizio hori estrukturala izan behar delako. Eta topeak ikusten direlako baita ere hezkuntza formalean, baita ere komunikazio sisteman, eta horre ere jauzi kualitatiboak behar direlako bai ala bai, ala beharrez. Baina bestetik, gaurko gizarte konplexuetan, ezin daitezkelako eremuak hain modu hola estankoan edo definitu, ez? Hezkuntza formala eremu ez formalarekin interrelazionatuta dago eta ala ulertu behar da, baina baita ere komunikazio sistemarekin eta behar da. Beraz, behar da ikuspegi holistiko bat eta momentua da dena errebizatzeko modu egiturazkoan eta modu integralean. Bestetik, uste dugu ere, datorren munduarekiko prospektiba sendoago bat edo behar dela, ez? Zela mundua jarriko bada jomugan, eta hori bada erronka estrategikotako bat, lan munduan aldaketa handia datoz, ez? Bai digitalizazioarekin, baina baita lan egiteko moduen aldaketarekin, ez? Segurazki pandemiak azaleratu dituenak, ez? Eta orduan hor, euskalduntze prozesuak mundu hortan edo eremu hortan ze panorama aurkituko duen, horren inguruko prospektiba sendorik uste dugu ez gabiltzala manejatzen, ez? Eta bestetik, eta zehazki ere muz formalari dagokionez, bada buru jabetza formalaren elementua maigaina jarri barriko zerbait, ez? Maigainan dago jurisprudentzia bat, eta zehazki Lasarte Oriako Euskara Ordenantzari Auzitegi Gorenak egindako ebazpenak esaten du, gaur ez dela posible aurrei eskainitako aisialdi eskaintza euskara hutsez antolatzea. Eta badago jurisprudentzia bat hontan, eta beraz, variable hau edo aldagai hau ere maigainean jartzea ezinbestekoa izango da, ez soilik honi ere muri dagokionez, baizik eta oroar, segurazki behar euskalduntze prozesuak aurrera egiteko beharko dituen estrategia eta tresneria berrietan, funtsezkoa izango da autogobernu maila handiagoa edo burujabetza maila handiagoak edo estatu egiturak dena nahi den bezala esan, baina edozein kasutan buru jabetza formala. Eta ez tabai da hori ere, maiganean jarri behar da, benetan aurrera bide sendoak planteatuko baditugu, ez?
Beraz, guk uste duguna da, Euskaraldian lortu den lankidetza, instituzioen eta gizarte mugimenduaren edo herritarren artean lortu den lankidetza, hizkuntza politika berri baten deliberazio prozesu batera eramateko ordua dela. Gobernantza kolaboratiboa ezin daitekela eslogan hutsala izan, eta kasu honetan esan nahi duela, instituzio publikoen eta euskalgintza antolatuen arteko lankidetza ez hierarkiko bat. Hain justu, hizkuntza politika berri bat pentsatu eta deliberazio prozesu hori egin dadin, eta uste dugu hortan gainera ezin dela denbora gehiago galdu. Eta horrek eskatzen duela euskalgintza bere gain bat. Euskalgintza autonomo bat, esparru politiko instituzionalarekiko, edonor dagoelarik ere, gobernuan. Uste dugu euskalgintzaren lana ez dela inbeste gaur posibletzat jotzen diren adostasun instituzionalaren araberako planteamentuak egitea, baizik eta jarri behar dituela mahai gainean, bere diagnostikoak, bere planteamentuak eta bere ikuspegiak modu bere gain batean. Nork bestela jarriko du mahai gainean eta indarrez defendatu komunitate autonomoan murgiltze eredu baten beharra. Ezpada mugimendu, herri mugimendu bere gain horrek. Nork bestela jarri behar du ofizialtasunaren auzia mahai gainean Nafarroan, ezpada euskalgintza antolatuak, ez? Beraz, momentu honek eta ataka historiko honek eskatzen du jauzi bat hizkuntza politikari dagokionez, eta eztabaida politiko horrek eskatzen du euskalgintza bere gain bat, autonomo bat, posizio autonomo bat daukana erritmo politiko instituzionalekiko, eta bere kabuz eta bere diagnostiko eta pentsamenduaren arabera hitz egiteko gai denaz. Eta horrekin batera esaten duguna da euskalgintzak mugimendu sozial edo herri mugimendu bezala behar duela arnaz berritze bat, ez? Bide berriak landu behar ditugula. Zalantzari gabe, estatu ikuspegiko hizkuntza politikak izan da ere, euskalduntze prozesuak ez duelako aurrera egingo, ez bada herri mugimendu indartxurik ez badago, ez? Eta euskalgintza iristen da ataka honetara, hau da, euskalduntze prozesua agortu den ataka ontara, mugimendu bezala ahuldua edo lausotua. Eta uste dugu ez gabiltzala behar besteko euskarri ideologikoak ematen, belaunaldi berriei iztun kostiente egin daitezen edo izan daitezen. Ez gabiltzala behar besteko euskarri ideologikoak eskaintzen, belaunaldi berriei eta bestelako belaunaldi baitare, iztun kostiente izan daitezen. Dena euskararen kontra egongo den garaiontan, euskalduntze prozesua beharko du iztun komunitate aldundu bat. Eta momentu honetan berriz diogu, ez gabiltza iztun komunitate aldundu hori birsortzen, seguraski ez. Eta hortarako euskarri ideologikoak ematen. Guk berriro diogu, ezkerretik eta independentismotik behiratzen diogu euskalduntzeari. Eta uste dugu, erronka handienetako bat badela aterki ideologikoa egungo mundura egokitzea, berritutako eta egokitutako diskursoekin. Ez diogu inolaz ere, diskurso bakar bat egon behar dela plaza publikoan. Zalantzari gabe, euskarak behar ditu diskurso asko, eta orduan eta diskurso eraginkor gehiago, hobeto. Euskarak behar du prestigioaren diskursoa, behar du diskurso pluralista bat, behar du hizkuntza ekologiaren diskursoa, baina uste dugu faltan dela edo indarra edo lekua irabazi behar duela diskurso batek zeinak emango dizkien euskaldunei euskarri ideologiko sendoak iztun komunitate bezala antolatu daitezen eta euskalgintza prozesu euskalduntze prozesuan eragin dezaten, ez? Eta honekin batera planteatzen ditugu hiru bide nolabait praktika politikorako, ez? Baina horiek jardunaldi hontan landuko dituen edukia dira eta ni baino hobeto azaldu eta landuko dituzte hurrengo orduetan eta hurrengo ostiralean, hurrengo asteko ostiralean ere gurekin egongo diren hizlariek. Beraz, gehiago luzatu gabe eman diezaiogun hasiera euskararen plaza hutsari eta asko ikas dezagun elkarrekin eta denon onerako izan dadila. Besterik gabe, eskerrik asko.